Bastarrika, gaur Zuatzuteka Coworking Solutions aurkeztuko dizugu. Eta hau da gure proiektua, eta azkeneko aurkezpena. Baita zaitu Bastarrika. Eta espero dugu gustatzea. Eta hori. Bueno, hau da Zuatzutekako logoa, guk egindakoa, hau da kriston ekarpen bat. Vale. Bat eta puntua, izena, deskribapena eta aukeraren justifikazioa, bale, enpresaren izena, aipatu dugun bezala, Zuatzuteka Coworking Solutions da, eta enpresa txiki zein autonomoek gehienetan ez dute espazio bat bere lan egiteko edo eta bere proiektuetan aurrera egiteko, eta autonomo batzuk ezin dute lokal bat alokatu, beraz guk ematen diegu oportunitate hori, ze askok ere etxetik atera nahi dute eta ezakiten nola, ze azkenean etxean distrakzio asko dituzu eta gera soluzioa. Eta hemen dago logoa. Vale, sektorea. Zuatzuteka enpresa hirugarren sektorean dago zerbitzuaren arean lan egiten duelako. Hau da, guk eskaintzen dugu zerbitzu bat non bulegoak alokatzen diren. Eta hau da zerbitzu ezberdinen irudikapen bat. Baliabideak. Enpresa osortzeko baritugun baliabideak eraikuntza bat da, eta eraikuntza bat egiteko baritugu hainbat material, baina batez ere dugu kristala, enpresa gutxi gora moderno bat delako, eta bikeak bulegoak banatzeko, eta zementua struktura nagusia egiteko. Lana. Berez, 3 lanpostu mota erabiliko ditugu, dela uxune izango dela administratzailea eta kudeatzailea, ni izango naiz marketing eta komunikazioen departamentu horretan lan egiten duena, eta erabiliko dugu norbait garbiketan eta mantenu gaietan. Gero lanpostu motak finkoak izango dira, gu betirako egongo gea lanean, eta hemen ikus ezakegun bezala daukagu pertsonak kurrikuluma ematen lan egiteko. Eta, gero hau da soldataren irudikapena. Eta soldatei buruz hitz egiten, mantenua eta garbiketa izango da 1.300 euro garbitzailearentzat. Eta usuretan nire soldata izango da irabazien arabera. Teknologia. Enpresa sortzeko erabili behar dugun teknologia edo eskura behar dugun teknologia da ordenagailu bat bulego bakoitzeko, bakoitzak bere lan egiteko, ze gaur egun dakigunez bezala gehiena digitalizatuta dago. Gero telebista bat sarreran gutxi bera gauza kontrolatzeko, eta telebistaren ondoan erloju bat dago, agenda jakiteko zenbat denbora eragun duen gure bulegoetan. Eta gero, seguritateko bideokamera bat, jendeak uzten ditu bere gauza bulegoetan, izan daiteke ordenagailuak edo bestelariko gauzak, eta garrantzitsua da ondo edukitzea. Gainera, dena digitalizatuz aparte, gure langile, edo gure sozio motak edo jendea etortzen dena lanera normalean bere... Nek eramaten dute bere proiektua online. Bere enpresa txikiak online eramaten hori da. Adibidez, marketing digitaleko enpresak edo beste motatakoak. Kapital ondasuna. Gure kapital ondasuna eraikuntzan dagoen eta teknologiak dira. Berez kapital ondasuna dozer gauza izan daiteke, ni adibidez, mando hau nire kapital ondasuna da, nik daukadalako gauza bat delako. Eta orduan horregatik guk daukagun eraikuntza ordaindu dugunez, gure kapital ondasuna da. Eta gero materiala guk proportzionatzen duguna ere kapital ondasuna da, eta azkenik proportzionatzen dugun teknologia. Hau da kapital ondasunaren irudikapena, horako pertsona bat zer erostea pentsatzen diruarekin. Bosgarren puntua, enpresa mota. Guk aukeratu dugun enpresa mota
sozietate zibil pribatua da. Kondizioengatikan aukeratu dugu eta zer da? Kontratu batean oinarritzen da. Kontratu horren bidez, bi pertsonek edo gehiago komunean dirua, ondasuna, lehen aipatu duen bezala Liamek, edo industria jartzen adosten dute, honela lortutako onurak elkarren artean banatzeko. Gero ere bai hor ikusi dezakegu nola Liamek eta biok irabazien arabera ere gure soldata dugula. Eta, hauek dira sozietateen partaideak eta kontratua. Eta, kontratuetan partaideek gauzak adozten dituzte eta horren arabera irabaziak banatzen ditugu. 6. puntua, enpresaren antolaketa. Egun hemen enpresaren antolaketaren hormigrema zuk eskatutako zela. Zuzendaritzan azkenean biak partaideak izatean, gure artean... Osa, biok eramaten dugu dena. Bai, hori da, gure artean antolatu eta koordinatzen gara. Eta gero ja, Liamek merkaturatzea eramaten du, gero ere bai bere komunikazioak ze azkenean erlazionatuta dago. Osa, networking sistema guztiak nik eramaten dut kontaktuak behar ditugulako enpresa hau sortzeko, ze kontaktu hori gabe enpresa bat ez da ezer. Horregatikan, eta gero aukeratutako langilea lehen aipatutako garbiketa eta mantenuan du, eta nik administrazioan eta giza baliabideak eramango ditut. Finantziak eta berez gure enpresa izan da Zuatzuteka, Zuatzun dagoelako kokatuta. Eta Zuatzu merkatalgune oso garrantzitsu bat da Donostiarentzat, berez bertan daudelako beste bulego gehienak edo eraikuntzak, eta horregatik hor nahi dugu jarri delako toki estrategiko bat eta oso errezta da bertan networkinga eramatea. Hasteko lortzeko, eraikitzeko eraikuntza bat Zuatzun, metro karratu bateko prezioa 3.855 eurokoa da. Beraz, hau kontuan hartuta, nahi dugu egin bost solairuko eraikin bat eta solairu bakoitzean 100 metro karratu egotea, hau nahiko txikia da, baina horrela nahi dugu izatea. Eta orduan, kalkuloa eginda, ateratzen da 1.927.500 euro balioko lituzkena, brutoan esaten den bestela. Hau da berez balio duena, baina gero komisioa ordaindu behar dugu, noski, obreroek kobratu behar dutelako eta gutxi gora bera 300.000 eurokoa. Hemen ikusi dezakegu zenbat balio duen zehatz-mehatz metro karratu bat Zuatzun, eta azkenean eraikitzeko materiala dira 40.000 euro, eta azkenean behar ditugun materialekin eta dena aurkita, kontutan aurkita, aterako da 2.267.500 euro, eta hau ez daukagunez diru guzti hori, eskatuko dugu mailegu bat. Diru sarrerak. Hasteko maileguari ordaintzeko noski behar ditugu gure diru sarrerak eta berez guk ere gure irabaztiak izateko. Eta horregatik Zuatzutekan ditugu tarifa edo prezio batzuk. Hasteko hemen daukagu 6 hilabete, urte bat, 2 urte eta 5 urte. Eta orduan, zuk nahi badezu bulego bat pertsona autonomo bat zarelako eta nahi badezu zure bulegoa eduki bakarrik, balioko du 6 hilabete 1.700 euro, urte bat 3.000 euro, 2 urte 5.500 eta 5 urte 10.000 euro. Geroz eta denbora gehiagoko kontratu bat egiterakoan geroz eta merkatu izango da. Hau da azkenean gure marketing estrategia bat. Gero, bulego bat, bloke bat, dela gutxi gara bera eraikin daudela 4 bloke bakatu solairu bakoitzeko, enpresa txiki bat bazara, 6 hilabete ezin da, berez gauzak eramatea eta kartzea komplikatua delako leku handiago batean. Balioko du urte bat 7.000 euro, 2 urte 13.000 eta 5 urte 30.000. Gero ere egia da, geroz eta bulego gehiago izan, geroz eta denbora gehiago, merkeagoa izango da. Gero solairu oso bat, gutxienez 2 urte egon bazta solairu oso batean, ze
berez espazio nahiko handi bat delako, osea, 100 metro karratu dira, eta horregatik garestiago izango da logikoaz, eta eraman beharko dituzu bulego gehiago, gauza gehiago, eta hori. Eta hasten da 2 urtez 23.000 euroz, eta 5 urte 36.000. Marketing estrategia. Gure marketing estrategia nahiko simplea da, baina hala ere asko saltzen du. Azteko ate irekiak egiten ditugu besteroek bulegoak ikusi ahal izateko, ikusteko ze onak diren, ze merkeak diren hain onak izateko eta hori dena. Gero saltzen digu simplizitatea eta malgutasuna, hau da, prezioak aldirela aldatu